Lehenik eta behin, eskerrak emonon agerturatu zareneek. Aipatzea gure dugu, badakizuan bezala, gaurkoan PNV-k aurkeztu digun igerilekoen proiektuan inguruan arituko gara. Fernanek partaidetza inguruan hitz egingo du, Jon Anderrek kirol arloaren inguruan, Xabierrek hirigintzan, eta nik arlo ekonomikoaren inguruan hitz egingo dugu proiektu honen inguruan. Hasteko, esan beharra daukagu urte bi daramagula udaletxean lanean, eta urte bi hauetan igerileko proiektuan inguruan PNV-gaz mahai inguru baten jarri, hitz egin eta proiektua aztertu eta eztabaidatzeko borondatea eduki dugu. Baina PNV-ek urte bi hauetan ez du gurekin horren inguruan ezertaz hitz egin nahi izan, ez horren ez beste ezertaz hitz egin nahi izan, eta are gutxiago igerilekoen proiektuan inguruan. Bapatean, orain aste bi, beraien kanpoko igerilekoen proiektua azaltzen digute, parte hartzea saldu nahi digute, eta aldi berean proiektua ja bideratuta eta martxan dagoela aditzera ematen dute. Ekonomikoki, 1.106.000 euroko kostua dute igerileku hauek. 1.106.000 euro igerilekoak egitea bakarrik. Mantenuaz, kudeaketaz, erabiltzaile kopuruaz eta beste hainbat informazio garrantzitsuz ez digute informatu. Harrigarria den arren, gobernu talde honek proiektua martxan jarri du eta ez du inongo bideragarritasun txostenik. Lehen aipatu moduan ez digute ez kudeaketaz, ez mantenuaz, aurre ikusten diren erabiltzaile kopuruaz ez ezertaz informatu. Erantzunkizun falta izugarriaz jokatzen ari da gobernu talde hau, eta harrituta gaude peiratzen ari garen krisi ekonomiko honetan, proiektu honekin itxututa eta buru-belarri lanean aritzea gure herritar askok oinarrizko betebehar asko dituztenean. Ez dugu uste azpiegitura honek lehentasuna daukonik. Horrelako azpiegitura batek Elorrizoko kirol proiektu guztia baldintzatzen dauela uste dugu, eta beste proiektu asko bebai. Gainera, gure herrizen kirol arloai dagokionez, badauz premia handizia badauken hainbat eta hainbat kirol instalazio, eta ezin jogu zahaztu gure herriko kirol taldien beharrak. Oin daukogu zen kirol instalazioak sakabanatuta daukogu herri osoen zier, eta honen mantenua eta kudaketan dakarren kostuakin. Aurretik be, badaukogu esperientzia, korrika eta edozein modutan azpiegiturak eitxekua. Kiroldegizia izen leike, oin daukogun kiroldegizia izen leike horren adibide bat. Urtero dirutza suposatzen dauena eta erabiltzaileen premia guztiak asetzen ez dauzena. Eta bestiak beste, bertako igerilekuak arazoak baino emoten ez dauzena. Eta hala ebe, PNV buru-belarri dabil, urtien gehienez, 40 egunez, erabiliko dien kanpo igerileku hauek eiteko proiektu hau lehen bailen hasteko desietan. Abentoko arduradunak, abento da oine Elorrizoko kirol plan estrategikoa egin jauen enpresa, abentoko arduradunak berak ezauzku, berak ez leukela beste kirol azpiegiturarik egingo, eta dauzenak potentzioko ebazela. Eta Joseba Mujika, alkate ordiak bebai, hitzezitza aitortu dozku, igerileku honetaz berba egin, berarentzat, es un proyecto de difícil justificación social, alegia. Gizartearen aurrean justifikatzen zaila den proiektua dala. Gobernu taldeak, Elorriorako oso garrantzitsua diren hainbat egitasmoen gainetik igerilekuena jarri duela. Besteak beste, hiri antolamendurako plan orokorrean lehentasun modura izendatuta dagoen gasolindegiko biribilgunetik Ibarra kalera egin behar den bidea Zumelegi errekaren gainetik zubia eraikiz. Hainbat urbanizazio proiektu bebai, Belengua kalea, Sanpio kalea, Goieta kalea, Errebonbilo kalea, Bibindas de Bizkaia etxemultzoa eta Anduetxeta ingurua. Baita ere, auzoen ur hornidura ahaztu egiten du. Auzoetako saneamendu sareak. Badaude ere, udal eraikinen gaineko
beste eraberritze proiektu batzuk eginak dagoeneko. Aldapebite jauregiaren teilatu aldatzea eta hormen gogortzea. Udaletxerako aksesibilitate proiektua edo kiroldegiko estalkia aldatzea. Igerilikuen kokapenari buruz, teknikoki aztertuz gero, ez dugu uste tokia proposa danik, edo bentseta proposena. Lekuz mugatua dau, futbol zelaiko armailen atzealdeko gerizpean, sarbide luze, estu eta ezegokiak duen kokapena da. Gobernu taldeak igerilikuak hor egitea erabaki du egitasmo hau burutzeko toki errezena eta azkarren egitekoa delako bakarrik. Aurretik, duela urtebete, 8.500 euro gastatu zituen beste kokapen batzuen azterketan. Baina guztietan, lehenago Elorrioko egitamu orokorra aldatu behar zen eta horrek lana asko eta denbora luze ematen du. Beraz, kirol ekipamentu kalifikazioa duen lursail bakarrean egitea erabaki du. Egin duten egitasmo honen lanketan, aurretik jarri dute legegintzaldi honen barruan nola edo hala egitea, eta ez proiektu txukun bat egitea. Baldintza guztiak aztertuta, ahalik eta proiektu onena izatea kokapen egokienean, epeak kontutan hartu gabe. El PNV confunde participación con marketing. Primero funcionarán en los domicilios del Elorrio un tríptico en el que seguramente se podrá visualizar lo bonitas y paradisíacas que van a ser las piscinas, como si estuvieran anunciando un complejo turístico al estilo Marinador. Después montarán la carpa en la plaza y darán una charla en el Palacio de Iturri, donde, según pretenden, dicen que explicarán el proyecto en su totalidad, dónde se ubicará, qué equipamientos tendrá, cómo será el aparcamiento, cómo van a resolver para siempre los accesos, qué más gastos habrá, etcétera, etcétera. Pero todo ello siempre según el guión y desde el punto de vista de quienes quieren vender el producto. Llegados aquí, queremos denunciar públicamente la total falta de escrúpulos que tiene el PNV. Nos parece una vergüenza y un acto gravísimo el que quieran utilizar a nuestras hijas e hijos para poder vender la demanda popular de las piscinas. En la última comisión de participación que tuvimos la semana pasada, nos comunicaron que, como las niñas y los niños son usuarios potenciales y de los adultos del futuro, les impartirán talleres específicos y programarán actuaciones de mimo para vender las bondades del proyecto entre la gente menuda. No tenemos palabras para explicar la barbaridad que nos parece el querer utilizar y manipular a estas personas, que no tienen en muchos casos ni tan siquiera capacidad de análisis para una mínima reflexión. El chantaje emocional es una muy mala y muy peligrosa práctica política. Hasta el 21 de mayo, en Bildu no hemos sabido nada sobre el proyecto de las piscinas exteriores. Ahora nos dicen que en junio se pondrá en marcha el proceso participativo, en septiembre la mesa de contratación y, si todo va bien, en otoño empezarán las obras. ¿Para qué dicen que las piscinas serán mediante participación si ya tienen decidido cuándo contratar y empezar las obras? Lo queremos decir alto y claro. Esto no es ni un gobierno ni un proceso participativo. Esto es una tomadura de pelo. PNV garaiz dago benetan kanpoko igeileko honen proiektua berraztertzeko, mahai inguru baten jartzeko eta erantzunkizunez jokatzeko. Zenbat diru, zenbat proiektu, igeilekoa kokatzeko zenbat azterketa, ezertarako bez. Azterketa horrek leku batzuk jartzen zituen da beraiek kokatute gure izenaren lekuan, edozein lekutan, edozein modutan, lehen bukatzeko, da hurrengo hauteskundeak baino lehen bukatuta egoteko hauteskundeak irabazteko asmoz. Oso larri iruditzen jaku bizi dugun egoera ekonomikoan, horrelako proiektu batean murgiltzea eta horrelako proiektu bat aurkeztea, gure herrian dauzen beharregaz eta gure herrian herritar asko pairatzen egongo diezen gauzekin, horrelako proiektu baten murgiltza eta Xabier aipatu den moduan, herrian baduela beharrezkoak diren beste hainbat eta hainbat proiektu.